Hemen jasotzen dugu dantzari buruz, liburuak, aldizkariak eta beste dokumentuak. Zati, no? Bat da, dantza tradizionala, eta beste aldian da, igual, ja, orokorrean, beste lekutik dantzari buruz bibliografia. Bizati horretan, pues ja, daude ja salkatuta, adibidez, autores, eszenografia, edo teknikak, edo prozesuak, dokumentazio buruz, guk jasotzen dugu liburuak, materialak, aldizkariak, edo beste dokumentazioa, eta, bueno, beste aldean dago internet. Mundu misto horretan, hor gaude, guk erdian. Eta pila materialak hemen daudena ez daude interneten. Erreferentziak bai, baina fizikoki ez daude. Gertatzen dena, adibidez internete bidez, zu pila materiala dituzu hor sartuta, egia da, baina batzutan ez da inerreza aurkitzea materialak, konkretuki autore bat, edo beste bibliografia, edo beste artikuluak, edo zerbait. Eta, bueno, garrantzitsuna da, pues, zu hemen aurkitzen zu pila materialak denbora gutxiekin, eta zerbait aurkituko zu, bueno, sorpresa bat, adibidez, bueno, bi aukera bat daude. Internet bidez, gure web horrian, gure katalogo orokorran, posibilidad hartzea, eta hemen daude eginak fitxa katalografikoak. Hor dituzu pila informazioa, zein dira autoreak, tituloak, edo gero gaiak ere bai, guk egiten dugu gaiak. Eta posibilidad pixka bat begiratzea internet bidez, bueno, zer referentzia daude hemen artxiuan. Gero, bueno, hemen posibilidad etortzea, esertzea, eta ateratzea gauzak, galdetzea, ze daukagun, ze materialak, ze liburuak, ze aldizkariak, ze pelikulak ere bai, nire ustez garrantzitsuna da etortzea. Figokizuk etortzen bazerenean, posible da, aurkitzea pila gauzak, ja dena egina dauza elkatuta dago, dena kontrolatuta dago, eta materia buruz edo beste zerbait banai duzu, guk hemen gaude zure galderak edo zure ideak igual pixka bat bidatzeko,